Bermeon, Gabonetako argiak piztu dituzte jada, udal asokan egin dute ekitaldia, bertako zuhaitz handiko argiak piztuz. Aurten Goiko plazan ere Gabon arbola izango da gainera. Ekitaldian, Berazelen eskutik txokolate beroa izan da daztagai, Erroxape martxa taldeak Gabon kantak abestu ditu eta Aritz Abaroa Bermeoko alkateak burutu du argi piztearen atzera kontua. Eta lelau nire eskerrik beruenak Errosapeko martxako neskari beste urte batez eta beste ekitaldi batez preste gotiarren, momentu berezi honetan, Gabonari hazikeri emoteko ekitaldi honetan, zeuen musikiegaz eta zeuen ambientiegaz girorik onena sortutiarren, beraz, txalo bero bat Errosapeko martxako neskantzako. Bueno, esan dako moduen, gaur egun berezizeri hazikeri emoten gatoz, Gabonak dakizuen moduen egun berezizeti ez, egun berezizek etxeko danontzako txikizenetik hasi eta nagozizen erarte. Geure etxekuekaz pasateko egune, geure ingurukuekaz berotasunik handizenien eta ederrenien egoteko egune datozkuz. Bai herrizen be, hainbat ekintza okingo doguz. Hainbat ekintza egun berezi honek berotuteko eta girotuteko. Eta ekintza honek ezin esango lekidie posible izan, elkartiek herrizen eitzen dauen lanagaitzik espazan izango. 30 ekintzatik gora okingo dugu egun berezi honeri aurreitzeko. Egun berezi honetan danok disfruteteko aukeri okingo dugu. Eta esan dako moduen, egun berezi honeri hazikeri emoteko zein leku hobi haue geure azokie baino. Geure berezitasune, geure izakeri, geure nortasunegaz bat eitzen dauen toki hau baino. Berton, gure komertzizuen bizotza topa geinke. Berton, geure produkturik onenak topako doguz eta zetarako, berton topako doguz produktuek egun honetan okingo doguzen baskari berezirik ederrenak eitzeko geure txekuekaz disfruteteko. Eta hori da gure udalazokie eta hori da gure udalazoka honegaz bultzatu behar dugune. Produktorik onenak, kalidadezkuenak eta geure eitzeko modu propio bategaz landuten dugunek. Eta horregaitzik aukeratu dugu beste urte batez azoka hau gaurko egun handi honeri hazikeri emoteko eta ekitaldi hau egiteko. Esan dako moduen, azoka bat herri bateko bizotza da. Eta herri bateko bizotzak herrize bizirik dauela erakusten dau. Herri bizi batek elkarte zenduek euki behar dauz. Elkarte zendu horrek pertsona zenduek eitzen dugu, geure herrizen aldeko lana eitzeko disponibilidade osoz gagozenak. Eta horren adibide erikonena da bestiek beste, balde batetik Errosapeko martxa edota berton, azokan berton dakun Berazel merkatarizen elkartie. Euren eguneroko biharragaz azoka hau zabalduten dauienak, produktorik onenak eskaintzen dozkuienak. Eta herri bizibet bebai eitzen da euren involukrazio horreri esker, urte guztizen zehar ekintzak eitzen dauen taldieri esker. Horren adibide asko dakuz gure herri honetan, bai gaur bereziki aipamentzu bet egin gure geunke. Gaurko egune eta gaurko ekitaldi hau aprobetxa gure dugu eta zuo guztizek amen zauziela aipamen berezi bet eitzeko. Eta da, 25 urtez gure izakerie, gure nortasune, gure egiteko forma propioe eta gure aizialdizen eta kulturgintzan eragin zuzena okindauen talde bateri aipamen aitzeko. Bai, Bermioko Errosape emakumien taldieri buruz berbetan hau. 25 urte Bermioko emakumiek modu antolatuen ekintzak eitzen. Emakumiek euren nortasune erakusten. Emakumiek gure herrizen izakera horren representatibidadie eitzen. 25 urte lan nekaezin honetan. Eta beste 25 urte gitxienez egiduteko amezagaz eta hori ikustie besterik ez daku. Horregaitzik, gaurko ekintza honetan, Bermioko udalan izenien, goraipamen bat egin guretzagu eta plakatzu bet entrega guretzagu Errosape elkartieri euren 25 urteko ibilbide hau balizuen ibiltzeko eta horretarako hemen gu dakuz Errosapeko ordezkarizek. Txalo bero bat eurentzako mesedez. Eskerrik asko guretzako ere bat da plaka hau jasotzea
eta aritzek esan dauen moduan, espero dugu beste 25 urte jarraitu gauza bera egiten, behar den tokian parte hartzen, eta inor nahi badu gure taldera etorri, emakume guztiak daude gonbidatuta parte hartzeko gurekin. Eskerrik asko guztioi. Bueno, eta aipamen berezi hau egin ostien, eta 25 urteko ibilbide hau balizuen imini ostien, bai gogoratu gureko neuke eta Argizek biztuteko kuenta atrasagaz hasi baino lehenago gogoratu gureko neukez 3 gauzetzu. Alde batetik, abenduen 14 azoka honetan Urdaibako esentzizek izeneko azoka berezizio kingo dugule. Geure eskualdeko produktorik eta produktorerik onenak okingo dugu zela berton. Ez produktuen bakarrik, hainbat ekintza okingo dugu zelakon, musikie, kulturie, aizialdizegaz loturiko hainbat ekintza gogoratu abenduen 14 azoka berezize berton Bermioko udal azokan. Eta zelan ez, abenduen 24 baitxebe, etxeko txiki eta nagusizenentzako azokan okingo doguz Olantzerue eta Mari Domingi. Eta orain Argizek biztuteko kuenta atrasagaz hasiko gara eta gogoratu Argize biztuten dugu zenien eta Errosapeko martxako neskakaz beste kantatzuet abestuten du nien gero, berazele kantolatute txokolati eukiko dugule berton barruen, berotasuni sartuteko eta disfruteteko. Orduen, alto, 10 hasi eta 0 arte atzez kontaten jungo gara, 0 ailegaten gari zenien Argizek biztuteko. Hasiko gara, 10, 9,